Eta bai, kolore berezia izango ote du, ez daukagu zalantzarik, kolore festa ederra dugulako besteak beste, zer gertatuko ote da Gipuzkoan, Iruñean, Gasteizen, Bizkaian, oro har, Hego Euskal Herriko gobernu edo erakunde publiko nagusiak osatzen ari garen honetan, zaila da jarraitzea unean eta are gutxiago Twitter bezalako sare sozial batean, baina azken lerroburuak ekarrita, hasieran alde egingo omen du gero baik, lehen indar aurrerako izateagatik, aldiz, Arnaldo Otegik galdetzen dio Eusko Alderdi Jeltzaleari, kapaz izango ote den Gipuzkoa kentzeko Ayusoren babesarekin. ¿Cuándo se acaba el recreo? ¿Cuándo dejamos de tomar a la gente por boba? Horixe da zuek galdera ikurra, zer gertatuko ote da? Jeltzaleak krisi egoeran izanik Alderdi Popularra eta eskutik datorkion Voxekin gerturatuko aldera? Gustatuko litzateke ja bukatzeko, baimena ematen badixaue, esateko. Eta kitxo! Kitxo! Tira gauza dela lagunaren lagunpena egitea zaila da, 2 minutu eta 20 segundoko tarte txiki honetan, baina izue, adimen artifizialak geurean da, gogoratu badakizuen erregeratutako teknologiak izaten direla hauek ondoren gizarte zibilera eratzen direnak, eta bere lurra zabaldu nahian dain, adimenen artifizialaren aitatzat hartzen diren enpresa nagusiak izue. Hau zaila da gaitzen, batez ere botoi gorriak duten berberak direnako, adimen artifiziala edo. The motion picture spectacle of all time. Sorian erasotako donostiarrak koma egoeran segitzen du, oso larri segitzen du, eta senideen gainera salaka jartzerakoan polizia espainiarrak oro zango trabatu dituela jakinarazi du, ustez liskar baten ondorio izan zela, baina senideek argi utzi dute hasieratik. Erasoa izan zen, aurrez prestatutako erasoa, eta horren ondotik da, koma egoeran, egoera larrian benetan Litzorian, Donostiako Antigua auzoko hiritarra. Eskubitura goraketik dagoela zalantzarik ez da, alako gertakari larriak agerian dute, baina izo, hauteskunde kanpainan Bartzelonan esate baterako Urkullu kexu izan da, ertzainek egindako hainbat elkarretaratzek kaltetu dutela bozka datuetan, pentsa adarako lauk jasan duen, desokupa bezalako mugimendua izan delako polizia sindikatarekin bat egiteko. Os pido, por favor, educación. Nosotros no somos los malos, no somos los violentos, no tenemos hachas. Aizkoraren kontzeptua ez du berbezala ulertu, ez omen dira ura gaiztoak, ez omen dira eurak aizkora daramaten horiek, baina entzun segidan, zenolako jarrera pazifikoa duten alkatearen aurkazun zuzenean. Estamos aquí para colaborar con la policía, es un movimiento social, vamos a ir caminando para allá. Vale, vámonos, colao, vete ya! Hori da beraz giroa, hainbat eskuinmuturreko sektorek sustatzen nahi duten hori, eta ez da ez salbuespena. Hainbat futbol taldetako jarraitzaileen artean urtetan onartu den jarrera fascista ugari berriz ere ikusi ditugulako, baina orain desberdintasun batekin. Ayusok berak erabilitako esloganak dira esate baterako Granadako jarraitzaileek Sánchez presidenteari irain egin eta euren eskuineko aldarria egiteko. ¡Hijo de puta! ¡Pedro Sánchez! ¡Que te bote, chapote! ¡Que te bote, chapote! Ez da aztekoa, Granada taldeak zigorra ezarri ziola, Unai Etxebarria euskal jokalariari, besteak beste Altsasuko gazteekin elkartasuna adieraztea. Ikusten beraz, adierazpen politiko batzuk erabat onargarriak direla, naiz eta eskubideak urratu, aldiz elkartasun mezuak legearen baitan erabat koka daitezkeenak, ez direnik onargarriak. Hauxe lagunok da Espainiako egoera.
de tomar a la gente por boba. ¿Por qué hacemos estas cosas? Luego nos extrañamos de que haya gente que no vota. Bozka ematerako orduan hautaketa egin bai, baina ondoren alderdiek har dezaketen bidea honezkero hiritarrek ez dute gauza handirik erabakitzerik, eta bide horretan, Nafarroako adibidea dugu batetik, txibita babestuko Euskal Herria Bilduk, Asiron indar aurrerakoetan lehena izan da gero bait dio baietz, eta aldiz Gipuzkoan badirudi Eusko Alderdi Jeltzaleak bere horretan mantendu dela, Idaren Mezezen hautagaitzak, Josua Egibarrek hauteskunde gauean bertan iragarri zuen bezala, baina Alderdi Popularra Ayusoren babesa beharko edo erabiliko edo baliatuko edo Eusko Alderdi Jeltzaleak horretan. Garbi dagoena da, krisian murgildu dela Eusko Alderdi Jeltzalea, azken legegintzaldi honetan hauzkotutako hautagaien porrota nabarmena izan delako eta aurreizatu zen eneko goia da Aburto berak galera izan delako botoetan. Hausnarketan murgildu dira Eusko Alderdi Jeltzalekoak eta akaso horrek eragin izan dezake Urkulluk hauteskundeak autonomikoak direnak, hau da, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako parlamentuak orain hautatu berri ditugun arren, Gasteizko parlamentuaren osaera atzeratzea. Gaurkoz, hauteskunde hauen datuak baliatuta, ganberako marrazkia edo eta koloreak aldatu ere egin liratela agerian geratu da, beraz, Urkullu Euskal Herria Bilduren gogoa ikusta, akaso hauteskunde horiek ez onartzea erabaki duela da ondorioztatu dezake. Deu canviar la data, sembla que ho veu fer a propòsit, de canviar la data i fer-me l'entrevista després de les eleccions. Però òbviament no parlo del teu programa. Tu saps la de vegades que jo havia somiat d'estar aquí asseguda que tu m'entrevistessis? Molt de temps, però és que òbviament em sembla terrorífic en un programa on s'entrevista escriptors s'acceptin comentaris d'aquest tipus i que es parli molt de l'avançament feixista, que no només és feixista, també és capitalista, protagonitzat per Vox, que hoy sí, nos llevamos las manos a la cabeza, però en canvi que Trias hagi guanyat a Barcelona no és... Però, bueno, da igual, que ojalà caiga un meteorito a la llibreria Ona i ho rebenti tot. No, no. Però si el teu llibre està a la llibreria Ona. Bueno, si cau un meteorito i ho rebenta tot... A mi m'és igual ara mateix el meu llibre, m'és igual la literatura, m'és igual tot. L'únic que vull és que les classes treballadores d'aquest país s'organitzin i pete todo de una vez. Orduan, edo ditxosten Twitterko sartu besterik ez duzue, zer nolako giroadugun baten eta bestean. Krispazioa antzematen da, eta edabide zenbaitzuk hauteskunde kanpainan izan duten esku hartzeak, baina gehiagoren nolabaiteko kexua eragin du, idazle katalan honen kasuan bezalaxe, hauteskunde kanpainan bere elkarrizketa egin ez izana egotzi delako beste TV3 telebistakateko aurkezleari eta saioaren arduradunei, eta bestetik oharra egin orain onargarritzat jotzen baldin badira eskuinurreko indarrak ondoren gerta daitekenari aurreratzea zaila izango dela. Izan ere, Espainiako aktualitatea aipatu dizugu, Granadako jarraitzaileak nola ikusi ditugun egun hauetan, baina izue, baditugu bi titular nagusi, temperatura pixka bat ona ekarri ahal izateko batetik Rozioko irudi hauek. Quieren pasar por aquí, por esta explanada. Es verdad que una vez que se ha sabido que han saltado la reja algunos de esos almonteños y que se han posicionado... Hori gogoratzekoa da, besteak beste, Rozioari buruzko parodia batetik. Komikile edo humoreiak zigortuak izan dela, nola asko edo auzipetuak behintzat bai, eta era berean, Guardia Zibilak, Europako dirulaguntza berriak ertarteko, bilibatu asko eta asko, 5.000 euro, ez edo nolako dirutza, bai gailu batzuk izango dituela Guardia Zibilak laguntza. Erresistentziarako deia egiten du orain, eskuinmuturrak, kanpainari bete-betean ekin diotenaren seinale, eta azte kasualidadea, emakumezkook geure eskubidea gauzatzeko, osasun zerbitzu publikoak baliatuta, baina klinika pribatuetan gauzatzen dugun, haurdunaldi eteteko eskubidea jo puntuan, beste behin ere. Madrilgo dira horiek, baina Donostian berehala izango ditugula itxaron besterik ez da, eta Gasteizen bertan.
zenolako uztaila, ekaina uztaila etorkigun, Anelindanen. Bai, badirudi gauza kokerrera ari direla joaten. Nik guzti honi buruz gauza bakar bat esan behar dut. Haiek gure kliniketara balin badatoz otoitza egitera, gu haien elizetara joango gara abortatzera. Laburrera pandemia da hori, baina planteamendu bezala, akaso bat baina gehiago eros diezazuke hori, Ane, ez da ordea txantxetarako kontua, esabaterako kanpainaren azken egunan bertan, Gasteizen gertatutako, erailketa matxista morbo ikutu handia izan duena, baina zoritxarrez bereziki larri izan dena, horri buruz ere, senideek errespetu eskatu dute, guazen elkartaratzeko irudiak ikustera. Errespetu eskatu dute, besteak beste errudun bakarra eta nagusia, erasotzailea bera dela berretsi baitu, familiak eta hori gogora ekarri, bai gobernu publikoetako ordezkari, baita edabide ere, eta morboan nolabait alde batera uzteko. Zer esan eman duena, baina, Erkoreka jaunak esan dituenak izan dira, besteak beste emakumeak bere babesa edo nolabait uko egite hori megainera ekarriz, eta hainbatek epaileen lana egiten ari zegotzio, bai sailburuari berari eta baita. Bai, bamen hola dirudi, Erkorekak esan duena azken finean da, nolabait emakume horren errua hor badagoela ere, gertatu zaion horretan. Azkenean biktimari nolabait errua botatzen ari dio, eta nik, sareetan idatzi izan dut gaur, hau esatea oso antzekoa dela, imaginazazu, ez dakite, bere garaian mehatxatuta zegoen PSOEko, PPko edo danadalako baten batek eskolta izateari ukatzen zionean, imaginazazu zer nolako iskanbila sortuko lukeen esateak, baina ezke, pertsona honek ez zuen eskoltarik nahi. Eta bere burua ez du babestu nahi, guk ezin dugu bere burua babestu, berak babesari uko egiten baldin badio. Imaginazazu zer nolako iskanbila sortuko lukeen horrek. Ordea honekin badirudi esan dezakegula, zeren oso edatuta dago, emakumeok jasotzen dugun biolentzian nolabaiteko, zer esana badaukagula, ez? Guk nolabait provokatzen dugu, edo guk nolabait erantzuleak gara jasotzen dugun horretan. Eta izan ere baten batek esan izan dit, eskeneko infantilizantea dela iruditzen zait zure diskurtsoa. Zeren, emakumeok ere jakin behar dugu zer egin eta zer ez. Eta behin eta berriro pisua biktimarengan jartzen dugu. Eta hemen errudun bakarra hiltzailea da, hemen errudun bakarra patriarkatua da. Eta batzutan, bai noski, beti izan behar dugu aintzat emakumearen eta biktimaren iritzia, baina erasotzailea ez da soilik emakume horren erasotzailea, baizik eta gizarteari kalte egiten dion pertsona bat da. Beraz, bai emakumearen balorazioa aintzat izan behar dugu, baina batzuk esaten zuten eta zer egin behar dugu? Emakume hori kaiola baten sartu, inork erasotu ez dezan, emakumea ez dugu kaiola baten sartu behar. Kontuz, kaiola baten sartu beharko genuke erasotzailea. Eta hor egon da arazoa, izan ere emakume honek bazeukan nolabaiteko nivel bat, arrisku maila bat hori da, eta Euskal Herrira etortzean, hori Valentzian zen, Euskal Herrira etortzean arrisku maila hori kendu izan zioten. Barkatu, baina uste dut nahiko argi dagoela non dagoen arazoa patriarkatuan dago, eta babestu behar gaituztenen horretan ere badago. Gaur goizean Euskal Herrian bertan entzun dugu, Ane Fadrik epailea, eta genero indarkeria auzia daramatzan epaile honen ahotik entzun ahal izan dugun bezalaxe oso argi ulertzen da. Biktimaren hitza aintzat hartzen dela, hori bai, baina ez dela konkluentea. Alegia, epaileak duela azken hitza eta ertzaintzak edota segurtasun sail ezberdinek horren exekuzioa. Eta normalki salaketa jartzen duen biktimak
berehalakoan damua agertzen duela. Eta damuak arrazoi ezberdinak izan ditzake atzean, izan daiteke bazterketa soziala, baldintza ekonomikoak, edota izan daitezke bestelako baldintza soziala. Izan ere, indarkeria matxista hau ez dezagun ahaztu, gizarte oso baten baitako arazoa dela, eta ez gizabanako edo emakume batzuen kasua soilik. Beraz, nahiko agerikoa izan da, krudela, mingarri izan da benetan, baina ea honek zertxoa hobetzeko uzten duen, izan ere, hainbat agenteren artean batera kudeatu beharreko gauziak dira hauek, eta epaileek hain argi baldin badute, argi dago, neurri bereziak erasotzaileari jarri bat zaizkiola, eta hori bermatu ezkero halako kasuak ekidin alden heinean bintzat. Hauteskunde kanpaina nola ere, hori dugu izpide, ez gara lerratu honetaz eta uztailaren 23 bitarte matraka ederra izango dugu, bere zein izango den jakin gabe. Galdetuko izut baina, hauteskunde kanpaina hasieran suhiltzaileei bozka ematekotan zinela gogora ekarriko izan, azkenean, ataixe bete alduzu, zure gaiaz, eta hautagaien artean ez dut ikusi suhiltzaileak, baina asmo horretan bazinen. Bai, nire asmoa hori zan, ni suhiltzaileak asko errespetatzen ditut, asko miresten ditut, zentzu askotan gainera miresten ditut, eta bai, ikusi nuen borrokan zeudela, lan baldintza hobeak eskatzen ari zirela, eta bazeukaten pintaketa handi bat, jartzen zuela aburto kanpora, eta esan nuen, tipo hauek, nire bozka daukate. Joan nintzen bertara, bozka emotera, baino, esan zidaten ez zegoela suhiltzailerik, beraz, etxean sute bat piztu nuen, suhiltzaileak nire etxera etortzeko, eta oso ondo, oso guai. Bai, suak pizten jaioak direnak ordea, boxekoak direla esan genezake, horrekin ere izan duzu, sare sozialetan, jagurra pizka bat jaso duzu, boxeko bati ipotx deitu duzulako besteak beste. Bai, eske bendik ezin du sinetxi ere hori gertatu dela. Mozten ikustera. Mirad, chicos, está ahí el duendecillo de Vox. Boxeko ipotxa. Ez dut esateko liburuz. Boxeko ipotxa, ez dakit, besterik gabe, kaletik nenbilen ni humoregilea naiz, hau ez dezagun sekula ere ahaztu, mesedez, ni paiazo bat naiz, ni bufoi bat naizela. Eta kaletik nenbilen, eta bapatean ikusi nuen, hauen tenderete hori, eta esan nuen, ala, geratu nintzen, baino benetan, hau bete gortzosa horrean, plan, ala, eta batean ikusi nuen tipo bat, emoten zuela un leprekon, badakizu Irlandako ipotx txikitxoiek, berdez jantzita doazenak, eta januen, leprekon, saiatu nintzen harrapatzen, baina korrika oso azkar egiten du korrikan, eta ezin izan nuen harrapatu, eta bideo txorra hori grabatu nuen, halako txiste nahiko infantil batekin, eta nik uste dut guzti zilegizkoa dena, baina jendeari batean zuzentasun politikoa eskuetatik joaten zaio, eta zuzentasun politikoa dago kazetariei eskatzeko, politikariei eskatzeko, edo komunikatzaile formalei eskatzeko, baina humoregile bati, mesedez, argi dago berarek kontra egiten nuela, fasismoaren kontrako txantxa tonto bat baino ez zela, ez? Imaginatzen duzue txikia komandoari body shaming egiten ari direla, egin zutela, leporatzen badiegu Carrero Blancori elogro goitizena jarri izan ziotelako, imaginatzen duzu, txikia komandoko elogro esan zioten Carrero Blancori. Mesedez, hombre, mesedez, fasistak direla. Gure mespretxu osoa merezi dute. Eta haietaz, parre egiten badugu, are hobeto, zuzentasun politikoa, politikari eta kazetarientzat. Guretzat ez, mesedez, askatasun apurtxu bat. Egia da, oinarrizko eskubideen inguruan alako eztabaida dagoen dela, eskubide zibilak ere non geratzen ote diren, hautagai batzuk ere euren burua nolabait bazterrean utzi dute, joko demokratikoari bide emateko erraztasunak emateko helburuz, eta Vox bezalako eskuinturreko indarrek askoren eskubideak murrizteko mezu zuzenak eta aldarrikapen zehatzak jaurti dituzte egunotan eta alaxe segituko dute. Guazen kalera Bilboko kaletan Jenni López lankideak iritziak jaso zizkigulako, hauteskunde egunean bertan izan zen hori, baina deigarria da botoa zein baino, zein ez duzu nahi agintean. Nor ez zenuke nahi zure udaletxean, lurraldeko parlamentu batzar nagusietan, guazen entzutera. Vox.
Edo PNV. PP edo Vox. Inoz bez, Voxek noski ezetz, eta ez alderdi popularrak, ez alderdi sozialistak. Inoiz ez estremuak, hori ez. Uztaket, inondik inora, esan izango Vox, baina izango da PNV. Eta ez dut nahi, baina bueno. Vox, bai, biak, uste dugu. EAJak ez ez gustatzen, baina badakit boterea daukala. Entzuten genuen, Voxek beldurra eragiten duela, eta beldurra bakarrik ezin ikusia. Hori garrantzitsua dela, eskubideak urratzen luzatozenekin, ezikera, oraindik ere kontzientzia kolektibo hori piztuta dagoela. Hala ere, bat baina gehiago hori eragingo dio auto politiko bat egin hauteskundetan eta gerora Voxekin zerikusia izan dezakeen norbaitekin akordiora heldu edo ezkutuko akordioa babesaren truke, hauteskundean honengo joko edo negoziazio honek bat baina gehiago hori eragin beharko lioke, akaso? Bueno, azkenean gertatzen dena guzti honekin da demokraziaren alde balin bazaude eta hauteskundeen alde balin bazaude eta bozkatzen balin baduzu, jokoaren arauak onartzen dituzula. Eta hori da arazoa, eta jokoaren arau hauetan akordio horiek ere badaude, edo Vox irabazi dezake, eta Vox egon daiteke gure udaletxean. Eta hori da jokoa, eta hori da gerta daitekeen gauzetako bat, eta hori da onartzen duzun posibilitate o aukera bat bozkatzen duzunean. Hori da movida. Ane, bukatzeko, datorren astean izango dut artea gehiagorako, baina aste hauetan, behin eta berriz bagenuen gogoa, Libertad Digital bezalako edabide progresisten titular bat baliatuta, zuen monologo batean aipamen berezi egin zenetela, Argitxo pertsonaiari, eta horri buruzko aipamen egin gabe gaur ez zaitugu agurtu. Goazen aurrera pentsu ikustera. Mi hija le toca traérselo a casa, lo hace aterrada. Lo mete debajo de la almohada para que no nos oiga hablar español en la cena. Me ha llegado a ponerse a llorar pidiendo que nos callemos. Esto es acoso escolar. Y ya no hablemos de lo que esto supone para los niños que vengan de fuera. Hostia, de repente Libertad Digital se está preocupando por los migrantes, no sé, subsaharianos. Horrek izazakegu euskarafobia, euskalduntasun edo izaera edo euskalariari buruzko edo zer, badela alako sutsuki kontra jartzen den sektore bat badagoela, duela mende bat gure aitona honek gertu ezagutu ahal izan zuten horrek bere horretan segitzen duela, baina monologo hauetan akaso berriz ere gogora ekartzeak alako efektu bat badauka, batez ere inmigrante klase ezberdinak ere ederki bereizten dituztelako, ikus dezagun segidan. Porque mientras antes los niños que venían de Cantabria, de Exatera, los pobres niños de Castro, de Zapuskis, ¡mamá, aquí la arena está roja! ¡No te pares en esta playa contigo! Nahi pixka bat, zuen show hauek, akaso bat baina gehiago interesara egingo zaizkio, non aurki dezakegu ikuskizun hau. Bueno, bau da, Despotorropen, Bilbon sekula egin izan den lehenengo mikrofono irekia da. Mikrofono ireki bat da jam sesion bat modukoa, baina umore-gileentzat, eta gure kasuan guk antolatzen dugun honetan emakume eta genero disidenteei emoten diegu aukera, ez? Mikrofonotik pasatzeko, testu berria probatzeko, eta berta. Bueno, hor gaude Raquel Torres eta biok, gubion arteko ikuskizuna baita, eta gure tarte honetan egiten diogu aktualitateari errepasoa, ez? Eta, bueno, balako gauzak ekartzea oso interesgarria dela iruditzen zait, badaukagu hemen Euskal Herrian Argitxo iratxoa, eta ere bai Voxeko iratxoa, eta, bueno, bien artean nolabaiteko borroka bat sortu beharko dugu, arazo guzti honekin bukatzeko. Orduan, momentuz, Despotorropen oporretara doa, baina Raquel Torres eta biok gure emanaldiak emoten jarraituko dugu udan zehar, ze badakizue, udan bolo asko ateratzen zaizkigula, nik nahiago nuke hondartzan egotea hor, otxola eguzkitan jarrita, baina gauzak diren modukoak dira. Beraz, irailan bueltatuko gara gure ikuskizunarekin, ez dakit Argitxo iratxoa etorriko garen gurekin ala ez, baina, bueno, behintzat, Voxeko iratxoa ez datorren bitartean, dana ondo da.
Bueno, akaso aukera baduzu, saio bereziren bat egiteko, Castron bertan, ikusita dautezken hauteskundeetan zer nolako emaitzak egiten dituzten, edo Oionen bertan, Karizen jaiotako herritarra delako, aurreneko alkate euskalduna Oionen, eta tira, mugan Logroño hortxe bertan. Beraz, udara honek interesgarri itxura badu bintzat. Anelin, plazerra bat, daran astertan, ez dakit non aurkituko zaitugun, hori sorpresa bezala lautuko dugu. Ez dakit nik ere non egongo naizen, baina badakit bi goren nazela egongo. Muxo handi bat. Eskerrik asko. Agur. The motion picture spectacle of all time. Boto gorria sakatzeko ordua heldu zaigu baita guri ere, eta zer nolako jauzi kuantiko duen honek atzean, batira, industria militarra izan duela, berrikuntza guztien atzean dagoena, eta ea bideen artifizialak ere zer nolako garatu duen. Espezia kinkalarian jarriko duen, ikusten zuen energia nuklearrak kinkalarian jarri duela, eta ikusten duzue klima larrialdiak ere horretan garamatzala, adimen artifizialak beraz bultzadatxo bat eman diezaioke gure kataklizmo global honi. Edo nola ere, bere esperantzarako izpi horiek egon badela gogora ekarrita, eta adimen artifiziala honezkero etxean dugula, beraz horri heltzea premiazkoa dugula gogora ekarrita, ezue, adimen artifiziala kolpez-kolpe ikusteko baliatu dezakezue, eta honurak ere badakartzala gogora ekarri dugu. Eta honekin hau esan baita ere, izan ere, Ferobia musika taldeak adimen artifiziala baliatuta, aurkezten duen asko bideoklip hau, hemen esan dugu agur, baina ez bihar hemen izango gaituzuela, zintzo, kolpez-kolpe, anonekara, anastizitza. Gure bizitzen errudun bakarrak ginela